Kaixo lagunok, gaur egungo teknologia zoragarrientariko bat aztertuko dugu, GPS-a. Non gauden esaten digu, baina nola funtzionatzen du? Eta nola kalkulatzen du gure kokapena? Lore argaraten naiz, eta hau ikusgelako zergatik gertatzen dira gauzak zaila da. Prest ezta? Zer da GPS-a? GPS edo Global Positioning System satelite sistema bat da. Bai, espazioan dabiltzan sateliteekin funtzionatzen du. Eta horiek dira gure kokapena esaten digutena. 30 satelite inguru ditugu orbitan. Eta denak etengabe bidaltzen ari dira seinaleak lurrera. Nola funtzionatzen du? Funtsean, GPS gailuak, zure mugikorrak edo autoaren nabigatzaileak adibidez, satelite horietako seinaleak jasotzen ditu. Satelite bakoitzak bi gauza bidaltzen ditu. Nun dagoen espazioan, eta zein ordutan bidali duen seinalea. Informazio horrekin, zure gailua kalkulatzen du zenbat denbora behar izan den seinalea iristeko. Kokapena kalkulatzeko sistema, triangulazioa da. Hau da zatirik interesgarriena. Satelite batek zure gailura seinalea bidaltzen du, eta GPS gailua kalkulatzen du satelite horretatik zenbateko distantzia dagoen. Baina bakarrarekin ez da nahikoa. Beste satelite batzuk ere behar ditugu. Lehen satelitea. Zure kokapena esfera handi batean dagoela esaten dizu. Satelite horretatik neurri jakin batera. Bigarren satelitea. Beste esfera handi bat gehitzen da, eta bi esferak mozten diren puntuetako batean zaudela esaten du. Hirugarren satelitea. Eta orain, hirugarren esfera bat gehituz kokapen zehatza aurkitzen da. Laugarren satelite bat ere erabili daiteke. Bonus bezala, zehatzagoa izateko, edo mendian bazaude altuera zein den jakiteko. Zergatik da hain zehatza? GPS seinaleak oso azkarrak dira, argiaren abiaduran bidaiatzen dute. Gailuak denbora tarte txiki-txikiak neurtzen ditu, eta distantzia kalkulatzen ditu hain zehazki, metro gutxi batzuen barruan kokatu zaitzakeela. Baina horretarako argiaren abiadura zein den jakin behar da. Beraz laburbilduz, GPS-ak espazioan dauden sateliteen seinaleak erabiltzen ditu zure kokapena kalkulatzeko triangulazioaren bidez, eta argiaren abiaduraz baliatuta. Magia dirudi, baina zientzia da. Arpidetu, eman like eta utzi iruzkina.